nahikotasuna beste gauza batzuekin batera. Onarte ondo guaz? Horiek ziren lehenengo eta bigarren puntuak horrela superaskar, bai? Eta orain ja bai, guazen apur bat kontatzera, hemen EAen zer gertatzen den, bale? Eta kontatuko dugun lehendabizikoa da deitzen duguna ikuspegi instituzional edo enpresariala, eta jada esan dut gehien bat fokalizatua dagoela lehiakortasunean eta efizientzian. Eta horren publikazio pilo bat daude, IOB da adierazle garrantzitsuena, eta esan dizuedan bezala dago IOB-ko 2020an publikatutako Euskadiko ekonomia zirkularreko estrategia hori, 10 urtetarako. Zeintzuk dira helburu estrategikoak? 3 edo 5 horiek, dela produktibitate materiala eragotzea, material zirkularraren erabilera igotzea, BPG unitatek bakoitzeko sortutako hondakinen tasa murriztea, eta hondakinak murriztearen barruan daude 2 subkategoria nagusi direla elikagaien sauketa erdira murriztea eta plastikozko ontzien 100% birziklagarria izatea. Klasean bageunde, banatzen ditut notarako txiki puntuak. Norbaitek kasualitatez badaki zenbat elikagaien sauketa egiten dugun, desperdizio alimentario ditzen dena, urtean neurtzen da, kalkulatu dezakezu urteak ditu 385 egun, zenbat janari botatzen duzue sakarrontzira pentsatu eta zenbat pisatzen du, medio aguacate que se me ha pasado, un tomate que me ha salido malo, ez dakit, zenbat pisatzen du horrek. Alguien se la juega, badakit, zenbat botatzen dugun. Etxeetan bakarrik, desperdizioa, pentsatuko dugu etxeetakoa, sartzen dira gauzak gehiago, ez da bakarrik etxeetakoa. Baina pentsatu dezagun etxeetakoa. Jatetxeetakoak, barne. Hori barne. Asko. Baina jatetxeetako ez guztiak ez da ere, porque batzuk dira, kontsideratzen dira ja bestelako jarduera bat, pero bueno, etxeetakoa, bota zenbaki bat. Eurokotan edo zenbat? Kilogramo urtean neurtzen dute. Pertsonako. Zure familia botatzen dena, zati zure etxean bizi direnak. 10 kilo. 10 kilo urtean botatzen ditugu pertsonako. Tenemos una primera cifra, ¿algo más? 90. 90 más. ¿Quién da más? Egun baino gehiago. Egun baino gehiago, ¿quién da más? Berreun baino gehiago, ez? Egun eta berreun bitarte. Egun eta berreun bitarte. Egun eta berreun bitartean pertsonako. Bueno, gero denbora matematik ikusiko dugu grafikoa. Bueno, horiek dira helburuak. Eta... Ez dingo zeman erantzun. Gero, grafiko batetan ikusiko dugu. 182 kilogramo pertsonako urtean. Hau da, pertsona bakoitzak 0,5 kilo erdi bat egunero. Baina hori da, jatetxea kontuan hartuta, bakarrik, etxekoa bakarrik kontuan hartuta? Asko dituzet, hori. Bueno, gero... Jatetxea kontuan hartzen badu, agian bai. Hori baitile, baina etxeetan... Bai, baina jatetxeak ere badira gure ardura, gu goaz jatetxeak. Pertsona joaten gara, edo bakarrikan atzerritarrak joaten gara, gu joaten gara. Ez dira sartzen ordea agian horren beste, edo horren garbi, de la gran distribución. Supermerkatu, adibidez, sartu daitezke, baina askotan ez dira sartzen. Eroze dutan, kantidade bada. Kantidade bada, bai. Beste gauza bat, hemen kontsumitzen diren plastikosko ontzien 100% birziklagarria izatea. Helburu bezala. Ondo dago edo ez? Horri amets. Ez. Hobeto da kentzea, ez? Kentzea, claro. Ez que hemen, berehala izango dugu hau pasatuko nahiz ja horren gora. Dira, más o menos helburu berdinak, baina taula batetan jarrita eta ja datu egin, edo delakoa. Zer gertatzen da, justo ontziena ez dago, baina zer nahi dugu, birziklagarriak izatea, edo ez erabiltzea, edo egitan daudenak birziklatzea. Zeren birziklagarria da potenzial. Gero hori jaso behar da, eta behin jasota birziklatu behar da. Birziklagarria denik ez du esan nahi birziklatzen denik. Eta gero, da, hasieran beti itzaletan dauna. Claro, hemen egon ziteken plastikozko botila bat birziklagarria.
Baina zer nahi dugu, ez dugu plastikoeko botila bat nahi dugu, berrerabili daiteken zehozer, bale? Orduan, zer gertatzen da, estrategiaren adierazle nagusienak, pues niretzako txarto definituta daude. Osea, ez dira txarto definituta, ez dira nahikoak, bale? Ez duaz gai zentralera, bai? Zer gertatzen da, direla erlatiboak. Hau da, adibidez lehenengoa esan dugu, produktibitate materiala igotzea. Bai, baina produktibitate materiala zer da? Da ratio bat, da zatiketa bat, da PIB dividido por CDM de la consumo doméstico de materiales. Edo unitateetan jarrita zer da? Euro zati kilogramo. Baina ingurumenaren aldetik, ez zaigu horren beste asola ea euro zati kilogramo gehiago ditugun, baizik eta zenbat kilogramo, no? Naturan asola dutenak dira unitate biofisikoak, bai? Hau da, tonak, litroak, hektariak, edo gigajulioak, o lo que queráis, baina dira unitate biofisikoak. Claro, ja, nahazten baldin badugu, bi eskala desberdinetako adierazleak, hau da, bata ekonomiko finantzieroa eurotan eta bestea kilogramotan, ja ez dakigu egitan kilo gehiago edo gutxiago diren. Dakiguna da, zatiketa hobeto doala, baina zenbat kilo, hori da sola seguna. Eta ikusten duzuenez, gehiengoetan horrela gertatzen da. Kilo, osea, euro zati kilo, portzentai bat, evoluzioa, kilogramo zati 1000 euro, da aurrekoaren antzekoa. Kilogramo pertsonako hemen bai, hau da residuos alimentarios. Zan dut, 182, baina ziren 162, nahi dugu murriztu 117 eta 86 kilora. Parkatu, ez dut ondo ulertzen lehenengo puntua, produktibidea material, objektiboa gehiago igote, ez dut ondo ulertzen kontzeptu hori, produktibidea material, Bale, demagun aldatzen ditugula apur bat eskala eta direla 1000 euro edo 10.000 euro eta 1000 kiloko, nola bait esatearren da. Con un kilogramo o con 1000 kilogramos de plástico y metales hago 3,34 coches. Eta ordea, luego con 1000 kilogramos de plástico y metales hago 4 coches. Eta gero, con 1000 kilogramos de plástico y metales hago 4,47 coches. Gaiago produzitzea, baina material gutxiago. Hori da produktibitate materiala. Solo que hemen euroak dira ez produktuak, ez kotxea baizik eta edozein produktu, eurotan neurtua, bai? Hau, eta horregatik, insisto, ez dakigu, bai, badakigu que por cada 1000 kilos producimos más. Pero ¿cuántos kilos estamos gastando en total? O sea, porque si producimos cada vez más coches, pues gastamos cada vez más kilos. Bai? El rendimiento se zen hori, ez? PIB, el rendimiento bat da. Claro, bai? Vale. Orduan, hemen dakagu, insisto, arazo bat adierazleekin. Osea, hauek ondo daude, baina ez dira nahikoak. Bai? Dugu arazo bat ere lehentasunekin. Hau da, hau guztia dago IOB-ko estrategiatik aterata, ikusten duzuenez, bederatzi erronka identifikatzen dituzte eta beraien lehen da biziko keska da lehiakortasuna eta berrikuntza. Osea, ez da inguru giroa edo ez da bizikalitatea, ez da lehiakortasuna eta berrikuntza. Eta gero horiek nola trasladatzen diren 10 jarduera lerro nagusienetara, lehenengoa da negozio eredu zirkular berriak garatzea. Bigarrena, berrikuntza eta teknologia berriak, material jasangarri berriak, produktu eta eraikinen ekodiseinua, fabrikazio efizientea. Osea, ondo daude? Bai, ondo daude. Ikusten duzuenez, guztia dago industriara, enpresa handietara zuzenduta. Eta enpresa horiek lehiakorragoak izan daitezen. Berdeagoak, bai, baina jasangarriak, berdea eta jasangarria ez dela berdina hori batiko, no? Pues hori da arazoa. Kontuz, kritikatzen dago IOB-koa, baina beste toki batzuetan baina hobeto gaude, Osea, duela gutxi izan zen Bilbo entzungo zenuten, porque kriston publizidad egin zuten, Basque Circular Summit, bai? Entzungo zenuten hor, Euskaldunan, 3 egunez, milaka pertsona, bla, bla.
interesgarria da. Nik egun bakarra joan nintzen, baina interesgarria da. Baina, hori ikusten zen, beste toki batzuetan baino beto gaudela, hau adibidez IOBek publikatzen du, 105 kasu ekonomia zirkular soluzioak deitzen diotena. Eta ditugu alor guztietan, alimentación, automoción, bienes de consumo, construcción de obras, eta enpresa handi ezagunak, eta bestelako enpresa txiki ertainak edo delakoak. Osea, ikusten duzuenez, sektore askotan egiten ari dira gauzak. Osea, ez da gauzak egiten ez direnik, da? Gauza horiek ez daudela ondo enfokatuta, baina gauza asko egiten dira, asko ezagutzen dituzue, Arnova, TAF, los que sea, Tekniken, Ingetim, eta beste batzuk, pues agian... Petronor? Claro, Petronor, egiten du ekonomia zirkularra. El aula de economía circular de la UPV EHU está financiada por Repsol, ¿vale? Eta hori da berriztapen bat. Hori da berriztapen, finantzen zen duzulako bat eta... Innovazio teknologikoa eta gero agian nahiatzen baldin bagara da greenwashing ere, zure irudia, garbitzen duzu, bai? Porque zure negozioaren 97% ez da jasangarria, pero igual garatzen duzu 3% bai badela eta hori da publizitatzen duzuna, no? Hori, esan duzuna, zerrenda horretan agertzen direnak, izan baliteke bere eureko bata, baina nahiko da, zerrendan agertzen. Claro, hau dira kasuak, jaso dutela finantziazio bat Eusko Jaurlaritzatik, beraien produktuetako bat, soluzio zirkular batekin garatzeko. Hor, Petronor kasu, ez dakiz zelako bulegotxo bat, baina nahiko. Claro, egin badu ikerketa en biocombustibles de lo que sea, pues ondo. Gero saltzen duenaren 99%, no son biocombustibles, bai? Baina egin du ere ikerketatxo. Zerrenda? Gauzatxo bat, suposatzen da, IOBek esaten dauna, Banisa eta gobernuaren ahotsa da. Teknikamente privatua edo fundazio bada ere... No, es sociedad pública, baina diote... Ez dira hots berdina, baina batu bat, bai. Osea, bai. Baina, kasu horietan adibidez, beraunda piko kasu dira, ez? 105, baina urte batetakoak, beste urte batzuetan daude beste batzu. Baina, karo, beraien ekarpenak edo aldaketak, bere jarri dituzten beraien prozesuetan edo produktuan edo... Karo, zenbaterainokoak dira. Osea, hori da, zeintzuk egin duten, baina, ez dut ezagutzen, baina... Aztertuta kasuak, badaude kasuan non aurrerapenak edo karpenak nabaria dizen direnak, ez egunuko hiru esan dugu bezala bizik eta sakonagoak edo, non dago? Ez que nahaztuta dago, denetarik dago. Badaude batzuk, ez que orain ez dugu... Ez, bueno, ez, kantamen gorokorra moduan, ez? Bueno, jarri izaten